bitxilore floristas. Bitxiloren mota guztietako lore lanak egiten ditugu. Olentzero eta Maridomingi. Bigarren kapitulua. Maridomingi etxez etxe ikatza banatzen ibiltzen zen, baita abesten ere. Horrela ematen zituen egunak gure protagonistak beste ikatz saltzaile bat ezagutu zuen arte. Bere lagun berriaren izena Olentzero zen. Hasieratik oso lagun egin ziren eta elkarrekin joaten ziren mendira. Eguerdian euren jakirik gogokoena hartzen zuten, arrautzak eta gaztainak. Zelako parea ez da? Halaber, Maridomingik Olentzerori erretzeagatik errieta egiten zion eta pipa erretzeari usteko esaten zion. Bere lagunaren ohitura hori ez zitzaion batere gustatzen.